Ongi etorri Kabala Summer Editionera. Bueno, eta girientzako hemendik baldin bazaudete Tourist Go Home, bale? Bueno, ikusten duzuenez, Klak jeitsi da, Kabala jeitsi da, kalera herriseiarekin batiten dugu, eta hemen gaude iaia lurrean eserita. Eta ikusi duzu jarri dugu, bueno, piztinatxo hau, oinak sartzeko, baina lasai, ez dute asko enfokatuko, ze bestela agian salduko dituzte hortik nire argazkiak. Eta bueno, hasiera emateko Kabala Summer Edition honi, ingo topa, hemen daukagu, eta etorri da intzirikoa, hasi que txalo bero bat intziriko neskat gazteentzat. Bueno, kasu honetan daukagu neska gazte bat. Kaixo Ibone. Kaixo. Zer moduz? Ondo men, kriston beroak irun. Nahi bali mazaluz baita oinak sartu horre. Vale. Nahi bali mazu ez dakazu presiorik, zure kontu. Eta ze, uda ondo? Bai, bueno, oaintxasi dugu, a ber. Bueno, eta azaldu apur bat, zer da intziri neska gazteak? Nola zen zuen ibilbidea? Berez hasi ginen pandemia baino lehen egon puntualetan eta pandemia ondoren beharrangatik eta gure zapalkuntzei eta aurre egiteko eta saretzeko oainela urte betel eta manen egin genuen aurkezpena eta hor gabiltza. Eta zelako bilakaia izan zute ordutik? Bueno, gure asmoa da Donosti eraldatzea feminismotik eta orduan ari gaira gai batzuk lantzen eta oain gabiltza puntu beltzen dinamika bat egiten Donosti ez dela hiri segurua, orduan gaude mapa bat egiten eta jendearentzat eta hiri seguru hori bilakatzeko. Bueno, horrek zauzatako balio duen, ez? Espero. Beharrezkoa, eta orain arte ze planteamendu egin dituzu edo, ze lanketa egin dituzu orain arte? Orain zan puntu beltza, baina hau baino lehenago lanketaren bat egin duzue aparte edo? Egin ditugu lanketa puntualak, beti ere saiatu gera beste mugimendu feministekin eta saretzen eta gero ere ikastetxekin. Orduan egin ditugu lanketa puntualak, hau izan da potentena edo. Bale. Jendearen parte hartzea eta izan dugu. Eta nola sortu da lanketa berri hau edo, ze behartatik sortu da? Ikusi genuen udara zetorrela, erasoak etorriko ziala eta behintzat neska gazteentzat eta identifikatua izatea puntu beltza hauek, orduan genuen galdetegi bat eta jendeak parte hartzeko eta oainela gutxi egin dugu publiko eta jungo gera berritzen eta. Eta orduan jendeak idatzi du bertan ezintzuk ziren puntu beltzak edo? Eta ematen berain arrazoiak eta. Bale, eta gero honekin bakazte planen bat edo? Saiatuko gera gehiagora juten, udaletxera juten eta hola. Bueno, ea lortzen da, hori. Claro, zuk aipatu duzu uda dator eta orduan erasoak maizago gertatzen dira, ez? Hori askotan festen giroan, zuek nola bizi duzu hori edo nola kudeatzen duzue horrelakoak? A ber, egia da, erasoak areagotu diala pandemian ondoren, baina kontuan izan behar dugu gatozela krisi batetik eta krisi hori bihurtu da, anitzko eragin digu alderdi askotan eta neska gazte hori ere bai. Orduan, zapalkuntzak areagotu dira eta baina egia da ere, mugimendu feministan aurrera pausoak egin direla, eta egia da, eraso feminista, razista eta hauedanak areagotu egin direla, baina guk uste dugu ere, pentsatzeko moduare aldatu egin dela, orduan gehiago salatzen dela. Orduan, salaketa gehiago egoteak ez dula esan nahi, lehen baino eraso gehiago daudela, baizik eta agian nire ikuspuntu aldaketa bat egon dela errazagoa da salatzea. Egoera eta okertu egin da, baina erasoak beti egon dira. Claro, ez da orain lehen baino askoz gehiago. Eta badaukazute honekin plangintzaren bat egiteko adizuari datoz Donostiko jaiak, edo beste auzoko jaietan ere Donostin. Aparte intziriko kideak izateaz gain, auzoetan ere gaudetan, talde feministetan eta parte hartzen dugu protokoloak eta egiten orduan. Udara ez da guretzat oso uda izate, baina bueno. Claro, zoritxarrez oraindik nire festan ateratzea ez da segurua emakume ontzako, neska gazte ontzako? Ez, batzuentzat ez behintzatu behingoz. Hori da. Eta zuk uste duzu intzirik edaukala Donosti mailan jendea erakartzen duela oraindik edo? Ez erakarpen nahi duzute egin? Agian dei bat helaratzen nahi duzu jendea sartzeko edo? Bueno, jendea sartzeko edo gure
konturatzeko laguntza edo behar badute hor gaudela eta gure pentsamendu eta nola juteko. Bale, beraz badakizuen, balin badezue Donostin, holako puntu beltzen lanketa edo eraso sexisten inguruan planteamendu bat intziri hortan dabil, ezta? Bai, gu eta Donostiko mugimendu feminista oso. Eta zu zergatik sartu zinen intzirin? Edo sortu zenun intziri? Ikusi nolako behar bat zegoela, ez zegoen ezer, eta... Utsundi betet behar zan, ez? Hori da. Bueno, lan ederra egin da, egia da, puntu beltzenak hori dela lehenengoetakoa egin du naholako neska gaztalde batek, egia esan ditut zait nahiko berritzailea. Eta niri gustatu zait, gaina parte hartu nire bai horre erantzunetan. Zoritxarrez, ni Amalaberrikoa naiz eta Amalaberrin puntu beltz asko dauzkagu. Azkenean astezte eta auzo guztien ateatzen. Bai, hori da, hiriak oraindik ez dira espazio seguruak. Hiria egin behar da moldatu nesken beharretara, ez? Hori da. Eta, baukazu mezuren bat helarazin nahi duzuna Euskal Herri osoarentzat, neska gazteontzat. Hain udara datorrela bai. Adi usteko neska gazteo eta gai mugimendu feminista antolatua gaudela eta guk daukagula eskubidea ondo pasatzeko. Hori bakarrik nahi nun esan. Oso ondo. Izan da oso mezu argia, ozena, laburra, baina oso indartsua. Beraz, badakizue, antolatua gaude, neska gazteok, eta egin ezagun gure jaiak eta kaleak eta danak seguruak denontzat. Hori da. Aski da, hau ez da gizonen lurra, ezkalea. Zozegeak nahi balin badezu gehitu, orain da zure txanda. Plaza da izan atzu hemen eukitzea, Ibone, uda ona pasa, espero dezagun eraso asko ez gertatzea Donostin, aski da, hau ez da normala, eta aurre egingo da, ezta? Bai, hori da. Mila esker etortzagatik, Ibone. Haren txalo bero bat. Bai. Orain, datorkigu Donostiko beste eragile oso garrantzitsua, eragile edo esango nuke jaietako superimportant, Donostiko piratak. Venga, txalo bero bat Donostiko piratei. Tori mikroa. Mila esker, atxaldeon. Atxaldeon, lidea zure izena, ez da? Bai, hoi da. Bale, zer moduz zaude? Ondo gustora, samer hontaz gozatzen. Oso, nahi balin badezu gauza bera, alituzu zure oinak hemen busti, plasta egin, oina pirata zara, gian nahi abordatu hau ere, ez? Txiki egian, eretzako baina bai. Nahi balin badezu ere baloiakin jolastu, aldezu, Mila esker. Uda orain gozondo? Bai, lasaia. Lasaia, oso ondo. Azteko, zorionak Donostiako piratoi, aurten 20 urte. Bai, mila esker. Zeran zen ditzen da 20 urte betetzea? 20 urte kolektibo bezala, klaro. Claro, bai. Ez, ibilbide luzea izan da. Ibilbide nahiko luzea izan da. Egia esan... Ja. Gauza asko gehituzu bidean, ez da? Bai. Eta oztopo asko ere. Hori da, bai. Egia esan, 20 urte izateko, abia puntua zein zen ikusita, nik ezin izan nuen, gazte egia naiz, 25 urte ditut, baina dokumentalari esker eta ikusi ahal izan den, nola lehenengo urteetan mugak handiagoak ziren, baina mugak ez dira inoiz eteten. Beti badirudi beti daudela, ez da? Bai. Eta, eta ospakizun hau ospatzeko, apararru non ezan da hori, baukazte planik aste nagusirako, zer berezia ingo aldezue aste nagusia hontan? Duela, pandemia iritsi baino lehen, duela 2 aste nagusi genekan buruan, kofradientzako edo piratontzako nolabaiteko egun bat ospatzea, eta aurten hori dugu helburu eta gaina ere polita da aurten 20. urte hurrena izan da, mugimendu hau hasi zutenak eta gu hasi berriak garenak elkartu garela eta pixka bat bion artean sortu dugula, ez? Abesti berria daukagu, logo berria daukagu. Hornapur bat hori uztartu zarra eta berria eta batera aurrera egin, ez da? Hoi da. Eta 20 urte pasa dira hasi zanetikan movida guzti hau. Zelan aldatu dira bete beharrak? Zelako testingurua bestelakoa da, ez? Garai hartakoarekin alderatuta, nola nabaraitu duzue hau? Claro, azkeneko 20 urte hauek ez dira behar izan, lehenago ere, nola hasieran, auzoak tabernak antolatzen ziren, parrandarako, girorako, zerbait alternatiboa sortzeko, gero kofradia sortu ziren, eta gutxinaka bai aldaketak eman dira, eta azkeneko hau pandemia, inork esperetzen pandemia honek ere aldaketak ekarri ditu. 2 urte pixkati bernatzen, ez geldirik, ez? Azken 2 urteak gauzak egin ditugu, baina 2019-tik ezin zer egin, eta
Bai, gauza berriak egiteko prest eta gogoz gabiltza. Noski gogotsu 2 urte eta gero, ia 3 urte ez, jairik gabe, ia. Bai. Ze gogorra. Bai. Eta mugak izan dituzue, edo nabaritu dezue oztopo gutxiago, edo nola nabaritu dezue orain berriro antolatzean hasi zaretenean dana? Mugak, hasierakoak imaginatzet, ikusitagoagatik, askoz ere gogorrakoak izan zirela, baina egia da burruka ere etengabea dela, atzo gaur bertan udalarekin elkartu gera, aipatzen zen dituzten puntu beltzen inguruan, orain arte egon diren erasoak, egon diren protokoloak, egia esan Donostiko piratek eta intzirekin batera elkarlanean egin behar izan ditugu, eta Donostiko jai giroko eroso edo segurtasun hori bermatzen saiatzeko guk hartu dugu ardura, eta udaletxeak ez. Eta horren burruka ere etengabea da, eta gaur ere burruka horrekin jarraitu dugu, eta era berean baita ere ikusi dugu kaian ere bainatzeko, kristonoitura daukago, ezta? Eta gure ikono nagusia edo flamenka edo kai ingurua da. Eta hori ere bainatzeko aukera hori isten saiatzen ari dira, ez bainatu orduan oztopoak eta burruka etengabea da, eta zerbait daukagu beti aldarrikatzeko. Claro, espazioa ere bereganatzeko, azkenean hori istata dana. Eta aipatu duzu flamenka gunea da epiaten gune handia, ezta? Baina hor egitarau bat sortzen da, egitarau horren atzean hori dana sortzeko lanketa handia egon da, ez? Zelako lana izan da, oso lankarga handia imaginatzen dut? Bai, egia da, justo pandemia baino lehen ere traslado bat egon zan, generazio aldaketa bat egon zan, ez? 20 urte daramatzagu eta berriak iritsi ginen, eta birplanteaketa horrekin ere saiatu gera zerbait xumeagoa egiten, ze egia da pandemia batetik gatozela, eta saiatu gera egitarau komun bat egiten, denok denon jaietara jutea, ze kofradia gaude, eta lehen agian egitarau berdinean bi ekintza genituen, legindu gera denak denera journalizatea, herriarentzako, guretzako, disfrutatzeko, sortzea. Egitazken jai batzuk zuek nahi zuenak zuentzako jaia. Hori da. Ez bakarrik herriarentzako baizik eta zuek ere nahi zuenak zuentzat sentitzea bezala, ez? Hori da, gure lanare disfrutatzeko. Hori da. Eta bide bat, zenbat jende dago egitarau horren atzean, zenbat pertsona hori dan antolatzen? Hori erantzutea ezinezko aritzen zait. Pentsatzen jartzen naiz, eta egia da koordinatzeko batzuk gaudela, baina laguntza sarea erraldoia da. Orduan, gauza batzuk komunikaziorako, sare badago, muntairako beste sare badago, sare pilo badaude, eta azkenean nik uste urrut iristen gerala, eta hasiera batean igual urte osoko lana da, hasiera batean gutxiago elkartzen gera, eta data gerduratzen doan enean, geroz eta gehiago gera. Noski, azkenean, egia da, peatzen duzuan hiriburu batean gainera, aste osoko, horako egitarau bat antolatzea, jendeak artistekin lotzea, ez azkenean. Bai. Ze, ukazute agian kotilloren batzateko artista baten inguruan torriko dana, ze egitaraua publikoa da. Bai, egitaraua publikoa da, baina hendik ez dakagu salxe horik. Ez. Talderen bat dakazuna gogo ikusteko egitarauetik. Pilo bat. Irugabe bi. Itzuliko da, egia da, irugabe itzuliko azten agosirako, hau da Gipuzkoarrok, hau da berri oso ona. Nik samarrakat, nik ez dupla ikusi nahi dut dela. Nik dupla ikusi nahi dut. Lehen gortean primeran pasan nuen, primeran. Horten berriro orduan. Hoi da. Eta azkenan piratan beti aida etengabe jendea sartzen, ez da? Urtero azkazue pirata berriak. Bai. Nola doa jende relebo hori? Nabaritzen duzue jende gazteak gogoa duela sartzeko piratetan? Iruditzen zait, 17, 18 urteko horiek gogoak badituztela. Azkenean, Donostia beti izan da helduentzako hiria. Eta beti nahi izan duguna gaztetu, saretu eta ondo pasa. Gertatzen dena nik uste 2 urteko pandemia honetan galera egon dela, eta ez dakitela nola iritsi edo guk ez dakigula nola iritsi gazteagoen gana. Baina, eredua guk adibidez, Zubarroiak Groseko kofradia gehala, gure lanketa izan da, auzoko jaietan, ez ondo pasatuz, jolastuz da, erakarri egin ditugu. Orduan nik uste saretzea edo behaiek erakartzeko modu honena da ikustea. Animatzea, ikustea eta gerturatzen dira. Gertatzen, nik ere parte hartu nahi dut, eta hori da. Ez apur bat. Eta, orduan jende berria okazue aurten. Bai. Pozgarria da ikustea ere 17-18 urteko jendea sartzen ez, azkenan belaunaldi guztiak nahazten. Bai. Eta, adibidez, orainik agin badago jendeak ez dakikana oso argi parte hartu edo, ez jatik parte hartu piratetan? Primeran pasatzen delako. Dantzatu, gozatu, jolastu, denetatik egin daiteke eta adin guztietarako. Gainera. Eta ez da bakar gazten nagusian, ez da? Hortik kanpo ere ondo pasatzen da, edo... Bueno.
Bueno, baina zen nagusian primeran, ez kofradietan. Bai, oso Zenbat onda. kofradia zarete, guztira? Ointxe Pila bat, bertan, ez? bai, asko. Ba, zu grosekoa, no Hori da, barroiak. groseko kofradia, hori da. Oso ondo. Eta bueno, zergatik gertatu behar da jende aurten Donostiko aste nagusira, flamenka gunera? Ba, 20. urte aurrena delako, hasieran hau sortu zutenak etorriko direlako, oraindik bidean gaudenak eta izugarrizko gogoa ditugunak ere hor egongo geralako, eta jende berriak gerturatzeak izugarri gustatzen zaigulako. Eta primeran pasako dugulako. Noski. Erakutsi behar da Donostiko jaiak ere merezi dutela. Hori da. Zagatu oso fama ona, baina bueno, Euskal Herria, hau da deialdi bat. Hori da. Deialdi bat Euskal Herri osoari. Zure momentua da. Eba dezu. Ba, etorri Donostira, Donostiko aste nagusira. Piraton, Donostiko aste nagusira. Oso divertigarria dela. Hori da. Gainera ez daudez Bilboko Gasteizko jaiak da tartean, beraz. Hori Aukera da. superona etortzeko, ezta? Hori da. Oso herrikoia, oso goxoa. Oso herrikoia eta gainera ez dira, bueno, ez dakitzen daiteken, baina esango bat, ez dira PNV-ren jaiak. Ez. Ba, bueno, ez dakit dakazu zer gehiago esan nahi dezuna Euskal Herriari, edo gaztetxoi, edo nahi dezuna Ez, animatzeko. Animatzeko. Bai, oso gustura. Bakizue, egitaragoa badago ja sarean, super egitarau guaia da, beraz, denak animatu eta etorri Donostira. Hori da. Kontsumitu txozenetan eta piratekin eta ondo pasatzera, ezta? Bueno, eskerrik asko Lide. Zuri, mila Bueno, esker. sorte on piratoi, orain. Mila esker. Eta ea dan ondo pasatzen dana zen nagusian. Eskerrik asko. Mila esker tortzagatik. Bueno, eukitugu lujoso konbidatuak. Eta bueno, bakiztunez kalean gaudenez, jenaia pasatzen, baina bueno, lasai. Orain, daukagu super gonbidatu berezi bat gurekin. Venga, daukagu Andoni Oiokiegi. Baseiko daiz, hori da. Bai. Kaixotoria. Bueno, daukagu super estrella bat, hemen super izarra. Ez nao izarra, oainik ez. Bueno, oraindik ez, hoi izan hitza. Zer moduzu da? Pues oso ondo, kontzertu asko ematen, lan asko egiten, eta atope. Jendeakin atope, gustura, eta... Hori super ondo orduan, primeran. Esan leike, bai. Esan leike. Eta ze, gogo daukazu orain ikatzkalen hemen, Aurresku tabernan jotzeko... Bai, zer egin beharko da. Abesti bat, ez dut pentsatu abestia oraindik, baina egin beharko da. Bueno, hau ya badala talento, ez pentsatzea eta improvisatzea. Bueno, misterioa. Misterioa, bueno, hor zure musika disfrutatuko dugu orain, eta gogotsu gaudentzuteko ea zer ekarriko diguzun. Ongi, nire bai. Hori da, orain entzungo ditugu Andoni Oiokiegien abestiak, eta dakigunez giro eharra sortuko da. Vale. Mila esker, orain zure talentua disfrutatuko dugu. Zauria ez dut topatzen inundik, benetan aldatorki, goza erraietatik, ala ez oten abil gau bere atzetik. Berriz minau, luze dirau, deskaldetu inoiz zer galdu geruen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Hormazara raituetan xoriak dira kantatzen, mendetako logeldia salatzen.